Egunero gure maizetan egoten da ordutan, oso gozua dau, denoi guztait isaku, platu lagunketako balixo hau, baina meriendarako ikusten duzu eskuartian ogixak gotela. Ogizunen gauz oinatin, baina baldakigu ogixa bea zela egiten dan. Guk gaurkoan debagoienan egina saioan, ogia zela egiten dan erakutzeko. Guazen ikustera barrura. Ba, Joseba, egun hon. Egun hon. Esan du, ogizunera etorri gara, debagoienan egin jako hori ikustera. Jente askok ogizun ezautuko dau, baina bertan ze egiten dan eta zela egiten dan ez da jakingo, eta hori da gaurkoan ikusikuna. Uste dut, ogixa, bizkotxuak, boierixia, danetik ituzuela, ezta? Pastelik ez du egiten, hori kenduta gainontzeko dana egiten. Dana egiten duzu. Eta esportaue, herri danetara, eta... Bai, baiara guztira. Baiara guztira banatzen deu, eta arrasaten, atxabaletan hasi, eta Bergara altzuela, oineti, hemen debagoiena guztian ibiltzen gara furgonetiek. Ondo betzen bezatzu, igual preparauko la pinu bat, ogi bat zela egin ikusiku eta martxan jarriko gara? Mazatxo bat ingo deu, ingo deu ogixa, eta gero beste ogi berezi batzuk eta labiak eta nola martxan jartzen dien, da ogixa nola erretzen dan, da ikusiko, eta ingo deun ogixa izango da, gero labe horretan erretzen den ogixa. Bere teletan, da lehen itxezan budu, mana ipini barra hoten da, da antxine ogixa itxezan budu. Urunak inazikoa, gero mazazarra hor dugu gordeta. Egunero ekoizten duzu ogixa. Egunero, urteko... Jakingo zeke esaten egunero zenbat barra etaten duzuen gutxi gora bera? Gu 1000 barratik gora, haundi eta txikik dana konta duzko, inguru horretan ibiltzen geha. Gaude, lau lagun ogila eta egiten, eta bi bakarri banatzen. Bi bakarri banatzen. 6 pertsonen artean egunero... Egunero. 1000 barra aldatetik beste. Bai, aldatetik bestera. Zemaki potoluak. Hasi da hori martxan. Bai, hori jarri dira. Zenbat denporan gutxi gora bera... Honek behar izatetu 17-18 minutu inguru. Dana ondo... Bai, dana ondo eta glutena maila formatzeko behar bezala. Bueno, Joseba, ja uste dut mazia presta bera, ezta? Mazia itxuri euka, atatzeko moduan daula, peloti egin dau, bastarretan besta pegatzen, hau mazau atatzeko moduan dau. Oin hurrengo pausua? Oin hurrengo pausua, oin pesadora botako. Da honek egin gozko, pieza moztu gehu nahi du neurrikuek. Honek hemen txitxu moztu, honek teja honen azpitzik bola egiten die, da juten da reposadorara. Hor egin behar du, zirkuito dudana bete, eta gero handik urtengo gabe, reposauta eta mazi goten da relajauta, orduen barra formalu ezke. Baina mazi behar du relajauta, gero barra formalu izateko. Pelotak zenbat sartu lezke, makinan? Hor 280 sartzen dira. 280. Tanda bakoitzian 280 ogi barra joango zian, ezta? Hor marka horian 280 aiatzen danean, gaur oin ez ditu ingo, baina handik urtetzen hasten daia. Oin hemen di laizter, hasiko di bola geizten, da honek hemen dauzka bi rodillo, da itxen dabe lehenengo laminau. Gero hemen sare honek itxen dau barrote bat bezala. Gero hemen rekorrido honek danean, doiar ogixa poliki barrak luzetzen.
injarrik itxeke, baina luzetzen, xabe. Baina honekin zer itiatuk egin da? Honek loingo du bihar arte. Bihar goitortzen ganean, ingo du ogi honeketara kamaratik, arrotzen ipini, eta ogixa arrotzen den bitartean ingo du etziko ogixa. Baina urrengo pausu izango litzake, etara eta Arrotu. Bai. Arrotzeko handaoz fermentadora batzuk, hanek eitzen dabe, alde batetik berua bota eta beste alde batetik vaporia, humedadia. Zetxik goixak humedadia behar du, zetxik bestela azala itxezako, eta azala itxe maldin bako goixai, gero ez da koloreik hartzen. Labien. Orduan, eta arrotuta gero, tokagu zen ja. Arrotuta gero, labia sartzea. Guazen ikustea labia zela sartzen da, bale? Ba, Joseba, ja masia injadaku, hemen atzien gabitz ikusten ja labia, uguxa kolokatzen hau izango litzake azkeneko pausu, ezta? Bai, hau ja da, uguxa ja arrotuta da, da orduan hori moztu, hori danak ere ez die mozten, honek bai, baina honen ondoren sartu dituna ez die mozten, da honek ja hori moztu, da infernura. Zenbat denpora, infernuan? Ba, honek behar izaten da 55 minutu inguru. Eta gero honek sartu dituna ondixo bat die, da honek ja ordubet eta 10 ordubet eta 4 inguru behar izaten. Orduan, hortik urtetzen dena ja, da gure etxetara ailaiten den, hori barra edo... Bai, honek kasu honetan honek sarrazenua die, sarrazeno eta espelte irinak egin jako uxak, eta gero sartu dituna die, hartu duen, hartu da eta gari irinare badukan ogi bat. Bueno, Joseba, azkenengo pausua ikusten gabitz, ogixa labetik etaten itxura bintzat eharra dakoi. Bai, honek ogixa eharra gurtitzen da. Itxurozu edie. Eta hemendik ja, norbean ahora? Hemendik ja, saltokitxara. Hemendik ja, saltokitxara jungoa. Ogi honek, azkenengo orduan gabiz, da honek danetara ez dugu amaten. Baina, oso ondo saltzen den ogixa die eta oso edarra dirako, egixa zen da. Ba, Joseba, benetan itxura bikainako ogixak, eskerrik asko erakustietik prozesu dana, askotan esaten du ez, ogi bat jateko ze gozua, baina iteko ze zaila dan be bai, ordan eskerrik asko erakustietik eta segi hola lanian, Bai, segi miko, pizte eskatzen hundio. Mila esker.